Kazuo Ishiguroren liburua aurkeztera etorri gara gaur. Kazuo Ishiguro berez japoniar jatorrikoa izan arren, ingelesez idatzi izan du bere obra osoa, eta batez ere nik uste nabarmenena bere liburuetan dela mundu oso bat sortzeko ahalmena, nolako ahalmena daukan, ez? Eta alde horretatik berak ez dio ematen hainbesteko garrantzia zehaztasun historikoari edo leku denborak oso zehatz deskribatzeari, ezpada personaiei eta personaien barruko emozioei, ez? Eta gero bestalde batetik ere oso aipatzekoa da nolako prosa nik uste bere sinplean oso barrura sartzen dena dela, eta irakurleentzat alde hortatik ez dakar debaldeko betegarririk, eta oso zuzen sartzen da eta ulertzen da. Eta, hori izan dugu alde eta izan dugu kontra itzultzaileok, ez da, ez baita erresa. Batzutan simple itzultzea ez da beti erresa izaten. Eta, guri egokitu zaigu egunaren hondarrak liburua itzultzea, iruditzen zaigu gainera idazlearen obra ezagututa oso ate egoki eta doktoria dela sartzeko bere obrara. Zuzen ere, egunaren hondarrak Ishigurok idatzen 3. eleberria da, horretik beste bidatzi zituen. Eta, novela honetan protagonista nagusia etxe handi ingeles bateko maiordomoa da. Eta orduan, 1950ko hamarkadan gaude, eta liburuan kontatzen du nola 6 eguneko bidaia bat egiten duen Ingalaterra hegoaldeko landa eremuan barna. Eta bidaia horretan, etengabe ari da iraganera, oroitzapenak iraganera joaten zaizkio, hain zuzen ere, 2 mundu gerren arteko garaira, eta orduan, bera goratzen da, bera zerbitzatzen zuen etxe handi horretan, Darlington Hall izeneko etxe batean, jende etortzen zen, jende printzipala etortzen zen, berak esaten duen bezala, afera garrantzitsuak erabakitzen zituzten, konferentzia politiko garrantzitsu bat egin zen, orduan etengabe ari da iraganeko oroitzapen horietan aurrera eta atzera, eta ez bakarrik esparru politiko horretan, baizik eta harremanetan ere kontatzen du nolako harremana zeukan orduko nagusiarekin, Lord Jaunarekin, etxezainarekin. Bera, maiordomo ingeles tipikoa da, zuzentasunari garrantzi handia ematen diona, bere helburua bizitzan maiordomo gisa, maiordomo handi bat izatea da, gailena, bikaina, eta hori jartzen du beste gauza guztien gainetik, eta horrek askotan ekarriko dio barruko benetako sentimentuei uko egitea, edo nolabait ere mugak jartzea, eta hor sortuko zaizkio gatazkak eta barne borrokak, eta liburua oso baliagarria dela, garai hartako giro hori ezagutzeko, Ingalaterra hori, gero baita ere pertsona honi askotan beste hori ere sortzen zaizkigun gatazka horiek, ikusiko ditugu Stevensengan islatuta. Eta gero beste alde batetik, bidaian doalare kontatzen du, nolako jendea aurkitzen duen bidean, landa eremu horretan, ze kezka dituen jendeak, nola geratu den herrialdea, gerran ondoren, ze kezka dauden, eta hori ikusteko ere dokumentu ederra da.